egia da, zin altzan, nolabaiteko, bueno, ba, guztua eta ez da hain kompromiso maila altua, zera, lehen urtean 2008an egin ditzen, bideak eta antolatu genituen, eta okera ezpan nao, 2006an, lau baldin bat zian, ja urte da egin ditzen, 10 lehiak eta taz, 10 mila pertsona egia lehiak eta guztitan, eta sukurazten guzti ja. Eta sozialak, eta egunera mantendu berizatea, eta azken nean, nahi ez nahi lotura gara hau. Gaztua kubritzeko atratzeko gaina, dintzat, atratzen dugu publizitatetik. Hori da gure nola izateko diru sarrera bakarra. Eta bueno, horrekin gutxinez iristea bain, ba, euskara izatea ba, horrek ere mugatzen du, ba, beste gauza askotarako bezala. Naiz da pentsatu ba, euskara mundurako 15.000 erabiltzaile izatea turrean, ba, izugarria iritu, ba, publizitatea jarri duen enpresa batentzako, ba, eta ere 15.000 dira. Bai pentsatzen duzu, ba, burutio bat ez dizu, ba, noski erabiltzaileek zerbait onartzea dena edo ta lehen hitza jartzea dena edo lako alternatibekin hor bagabiltza, nola izateko, ba, ber pixka bat merkatua zabaldu edo pixka bat aber zer izan daiteken, baina euskerari ere bere muga horiek ere bere garrantzia hor mantendu nahi dugu. Orduan, ez dakit euskaraz, da bai atzerrikoak, ba, Espainian mailako ez dakiten euskara. Ez dakigu kuantifikatzen zen badia. Baina bai ikuste dugula, horrek esan dugula badagoela gure webguneak, gure zerbitzuak edo gure jolasonek badakala nola biteko indar bat, nun hizkuntzan barrera gainditzeko gai da. Horrek bai pentsatzen dugu nola, ez tan errentagarria proiektu dan bezala mugabeta, ba, horrek esan dugu esan bezala alternatiba ezberdinak planteatzea, baina bai garbi dakauna da, lehen ez den duena eguneko egunean, da, teknologia eta euskera horri zatia hori, uste, zalantzai da. Bitxeden dolari izan dira bat eman lima eta bat izangoa euskalduna eta oso jatorra baina. Bestia rusua eta zure kinila eman lima gazu, abertzen egira aztea nahi zu. Hori galdetu jende askoi eta zure puntu da dira eta hor... Ni uste zehatu gala bintzat, usten ze aldaketa dauden sarean eta gu egita moldatzen adiez. Ni bakorazen ez Twitterra ondikan jende gutxi da zautzen zunean, guia Twitterra martxan jarri genuen, hashtaga martxan jarri genuen ja sarrera, eta ni uste jende asko adiez Twitterra euskera ez da, bueno, topelak zer ikusi bat izan dula, hori xa antzeman genuen. Jarrera euskaldun eki behar dutzen badu zarean, ba, bakoitzak ematen duen horretan, ba, garbi eki behar du, pauzo badala, bai nabigatzailea euskera ez jartzea, bai gemela bera, ba, euskera ez bali madaz euskera bintzak posta bali madare, benez da ez eki beste zerbitzak, hori ba, euskera ez jartzen jutia da, eta erabiltzea, noski, ganean da bezala ez, baina oandik gehiago olako lekutan, bazkenean, arrastu da hor gelditzen da, lako, bezare sozialetan, bai beste guztietan da. Ni uste berdiala gune batzuk ba, ez izatea euskaraz dialako aukia da baita baina euskaraz dialako bakarrik joango naiz webgune urte baizik eta webgune horrek eskaintzen dutena nahi dutelako eta gaina euskaraz da uste epoke horrekin baina nik bai dutzen importantia dela ea posibilidan zerbitzuak edo produktuak sortzea euskaraz eta posibilidan horiek esportatzea ni uste azken nire referentia izan behar da produktu nahi izatea eta gero gaina euskara izatea.